Interesgarri izan da ikustez nola korsikan mobilizatzen ziren bai ben ardiarazetan arazetan gainean, Ixigariko horretzikoa errazada eta kasik beha bizi da ardi hori eta bon dute garaike jarraikitzea eta hobetze bat den egitea. Mena berdenboran ikusten dugu laborariak ere enbideola enbi, izan batetan sartzen direla eta hori frakesia bata. Eta frakesia hori guano bermatzen gehiago da sartzen direlaik Korsika Barnean eta Bortuko aldetan eta ikusten delaik nola herriak justu diren, eta laborantza lurrak nola tartak hartu dutin, makia da dute ben, eta hori e, e lotxagari da pentsatzez. Egun batez Euskal Herrian, Euskal Herriko bortietan, herri bortietan, berga izai agitzen aldela, ez bat dugu mobilizazioen egun bat, eta azkar bat jamaiten berden boran. Txoki subrojetu japurtadu ibiu, ez da du una manera esperta da hasti con kwal e jisimog un paradiz, berber ez a viennoù a li stes an dadourra e li stes e gennoi nant o diventañ di aprovesion e bastore noa e montagne. C'ha Ch do vortza pe fabro a e go oberazion e dira un mezh, un stouiñ, un maio e ket sou li a bella bene e rinforzai e lei e nostri dre teridori. Dans le Haut-Béarn, effectivement, ce programme nous a fortement intéressés et nous l'avions intégré dans le, dans le programme LEADER qui est en train de se terminer, euh, parce qu'il concerne des éleveurs et les activités de montagne, puisque nous avons euh, beaucoup d'activités dans les zones qui sont les vallées d'Aspe, Osso et Barretousse. Et, euh, et de nous joindre dans le Haut-Béarn avec l'activité euh, dans le Pays-Basque et la Corse, nous sommes extrêmement pertinent. Grâce au programme LEADER, à ces fonds européens qui sont venus donc soutenir l'activité en zone rurale, c'est aussi un effet de levier puisque derrière il y a des compléments de financement du conseil régional et du conseil général et qui permettent aussi de soutenir et de développer l'activité sur notre territoire, de développer donc de la richesse sur le territoire. e di vero che il nostro territorio per la forza in termini di mezzi umani per portare la professioni agricole e mezzi finanziari per aiutarle. Ciò che ci ha portato in più a questo progetto di cooperazione è un scopo e una scommessa per la bene. In questo modo, noi vogliamo sperare i mezzi e trovare una maniera di fare un'elettrice di noi che ci vogliono mezzi supplementari per avanzare, in questo in giro all'ambiente, in questo in giro alla in in questo modo, in questo modo, in questo modo, in questo che in questo modo, in questo modo, in questo modo, Cette démarche concerne Les races locales euh, vont euh, amener aux producteurs euh, plus de euh, d'éléments techniques et d'amélioration derrière économique et aussi par rapport à la vente directe euh, tout ce qui concerne les démarches euh, de valorisation dans le cadre des ventes directes et auprès aussi du tourisme lié au tourisme d'ailleurs korsinua sakurara zahori, bai kabalen begiratzeko, bai iztekako zen, etako zen, sakure edera, eta galtzera zen. Galtzera zen, jakin dugu kortsikan, ez zela egun bat zen, eta hoai, zumaitek hartu dute berengain, hoi, eta selekzioa egitez, Beri sakurak hor dira eta erobaxe handiak badira. Pasionia ikusi dugu sakuren eta ungurrian.

E fa 10 orte che si so rendono un di piccole minorità per crescere di noi e portare questa viara, questo viado e questo voler. Non è che domani ci sarà un mondo differente se abbiamo la capacità di portare di varie promozioni e di staglianti che tragono usare, tragono usare, e usano usare in campi, in un ambiente di abruzione agricola e in un vato rurale e